126 euskal idazlek eta editorek babesa adierazi dute Mikel Albizuetako buruzagioiaren aurkako epaiketa dela eta eman bakea izenburupean adierazpena plazaratu zuten atzo. Albizu bigarren ez epaitzearen aurka daude. Izan ere, Frantziako estatuan 20 urteko espetxe zigorra betea du Albizuk eta duela 3 urte askatu zuten. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dutela salatu dute sinatzaileek. Horien artean dira Andoni Egaña, Arkaitz Kano, Kirmen Uribe, Eider Rodriguez eta Joseba Sarrionaindia. Garbine Ubeda, Euskal Idazleen Elkarteko lehendakaria. 2 urteko kondena betea dauka Frantzian. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dute, Frantzian bete duen zigorraren arrazoi berdintsuengatik inolako froga materialik gabe. Euskal Herrian askatasuna eta bakea behar ditugu. Ia 3 urte dira Mikel gure artean dagoela bere sorkuntza libreki eskainiz. Idazki hau sinatzen dugunok gure artean jarrai dezan nahi dugu. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analistia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 19 ditu gaur, asteazkena da, eta Inigo Kabakazen heriotzaren 10 urte betetzear direnean, gurasoek auziari buruzko txostenak eskatu dizkiote Eusko Jaurlaritzari. Izan ere, Josu Erkoreka, Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak, Eusko Legebiltzarreko batzordean jakinarazi zuen abenduan, Kabakazen heriotzaren barne ikerketa artxibatu egingo zutela. Orain, gurasoek Erkorekari galde egin diote euren esku ustea segurtasun sailak auziari buruz duen dokumentazio guztia. Eusko Jaurlaritzako segurtasun saileko arduradunaren empatia eta gizatasun falta ere salatu dituzte gurasoek. Eta bestalde, Europako Giza Eskubideen Auzitegiak Espainia zigortu du, hain zuzen Xabier Atristain presoari abokatua ukatzeagatik. Prozesu justu eta ekitatezko bat izatea eragoztea leporatzen dio Auzitegiak Espainiari eta 12.000 euro ordaindu beharko dizkio preso donostiarrari, baita epaiketako kostuak ere. Bere gain hartu beharko ditu estatuak. Defentsak uste du Estrasburgok Espainiari Atristainen kasuagatik jarritako zigorra aurrekari bat izan daitekela. Atristain bezala euskal preso gehiago baitaude kartzelan inkomunikazio garaian egindako adierazpenen ondorioz. Eta Giza Eskubideen Europako Auzitegiak bestalde ez ditu onartu Altsasuko 8 zigortuen defentsek jarritako demandak Espainiako estatuan bidezko prozesu judiziala izan ote zuten aztertzeko. Iñaki Abad Altsasu auzian zigortutako gazteetako batek azaldu du hori Twitter bitartez. Gazteen abokatuek inpartzialtasunik ez da, bidezko prozesurik ez da eta auzipetuei ezarritako zigorren desproportzioa salatu zituzten. Eta bestalde, dirua biltzeko kanpaina bat abiatu dute Bi Arnas dokumentala aurrera atera ahal izateko. Torturari buruzko dokumentala da, hain zuzen Iratxe Zorzabal euskal preso torturatua eta haren ama, Maria Nieves Diaz dira protagonistak. Gutxienez, 7.000 euro eskuratu nahi dituzte. Ilunda, hormen ezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zerrean barna. Zure indarra sentitzen dut negan, baina baita zure ito aldi lastura eta oinazea ere. Biluztu zintuzten, biluztu minduten, jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Erlijio kondairan kerretan soilik existitzen zela uste nuen infernu ezagutu nuen nik. Bestelako lerroburuak ere gaurkoan, Gipuzkoara goaz zuzenean, bertan baitugu Udane Arbeo lankidea, eguerdion, Udane, deskargan zaude eta atzotik abian da errepideen bidesaria. Zintzuk dira, xehetasunak? Bai, batzuk esan bezala atzotik martxan da Bergara eta Beasain arteko ordainlekua milaka pertsonari eragiten die eta
egunero 9.000 ibilgailutik gora igarotzen dira hemendik. Orain bidesaria ordaindu beharko dute tarte hau zeharkatzen duten guztiek eta motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa 3 puntu zehatzetan ezarritako arku sistema bidez egingo da, han atzean ikusi dezakezue. Deskargakoa eta erabiltzaileek ez dute gelditu beharko bidesari hori ordaintzeko sistema elektroniko batek identifikatuko baititu ibilgailu horiek eta deigarria iruditu zaigu hemendik errepide zarretik ohiko ibilgailuak baino gehiago pasatzen ari direla. Abian da Beasain eta Bergara arteko A636 autobideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragingo die, izan ere egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen dira errepide horretatik. Eta bidesaria ordaindu beharko dute tarte hori zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egingo da. Erabiltzaileek ez dute geratu beharko eta sistema elektroniko batek identifikatuko du ibilgailua. Hemendik aurrera beraz, denek motorrek salbu 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu beharko dituzte. Hona hemen A636 errepideko tarifak. Abiatu sistema dutenen kasuan deskontuak izango dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Abiatu sisteman izena emanda ez daudenek kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman beharko dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Aldundiak urtarrilaren 30 arte utziko die horren berri emateko ezarritako guneei. Además... Eta bestalde, udane, AEKak gaurko goizean aurkeztu du korrikaren, 22. korrikaren ibilbidea zein izango den, zein izango da? Bai, korrika hemendik 2 hilabete barru hasiko da. Euskal Herri osoa zeharkatuko du martxoaren 31an hasi eta apirilaren 10 bitartean Amurrion ekingo diote euskararen aldeko lasterketari eta 11 egunez 2500 kilometro inguru burutu ostean Gipuzkoako hiriburuan Donostian izango da ekitaldi nagusia. Jarraian ibilbidearen xehetasun nagusiak. Martxoaren 31tik apirilaren 10 Euskal Herri guztia zeharkatuko du 22. korrikak. Gasteiz izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Donostia berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 22. korrikak Amurri eta Donostia lotuko ditu. Hala hitzekin leloari helduta euskaltzalez jantziko dira Euskal Herriko kaleak udaberriko aurreneko egunetan. Pausoz pauso euskara lau haizetara zabaltze aldera. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 31an emango ditu lehenengo urratsak Amurrion. Bizkaia zaiatik pasako da eta Araban barrena murgilduko da ondoren. Apirilaren batean Bizkaira egingo du salto korrikak, Gipuzkoatik pasatuz eta beste behin Araban amaituz, Gasteizen. Basauri, Durango, Eibar, Bergara, Arrasate eta Legutio zeharkatuko ditu besteak beste. Hurrengo egunean saldu ondo izango du abiapuntu eta goizean Iruñera iritsiko da, 10 aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du. Apirilaren 3an Nafarroatik barrena joango da korrika, Lerin, Lodosa, Tutera, Kaparrotxu eta Zangoza zeharkatuz. Astelenean Irun Berri, Izaba eta Orreaga atzean utzita Ipar Euskal Herriret joko du lasterketak eta 2 hiriburutan egingo diote harrera, Donibane Garazin eta Maulen. 6. egunean tipi-tapa Nafarrara helduko da korrika, Erratzutik. Ondoren Elizondon, Larrentzarren, Lekunberrin, Irurtzunen eta Lizarran ibiliko da besteak beste, eguna Afedon amaitu arte. Apirilaren 6an Araban sartuko da lasterketa, Bernedo, Argantzon eta Ubidetik pasa eta gero Bizkaian barneratuko da berriz ere, hiriburuan Bilbon amaituz. 8. egunean Bizkaiko kostaldea zeharkatuko du euskararen aldeko lasterketak eta Gipuzkoan Mutrikun amaituko du. Hurrengo egunean Gipuzkoan barrena joango da, kostaldean hasi eta Zarautzen Lasarterako bidea hartuko du, ondoren Tolosan, Beasainen eta Azkoitian zabalduko da hitzekin mezua. Azken aurreko egunean apirilaren 9an Berastegi atzean utzi eta jarraian Nafarratik Lapurdira egingo dute jauzi korrikalariek, Donezebetik Urruñara. Baiona hiriburua izango da ibilbideko jomugetako bat, arratsaldeko 5:30 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoan ibiliko da lekukoa, Donostira iritsi arte. Aurreikusitakoaren arabera 7:30 sartuko da Gipuzkoako hiriburuan eta 12:30 egingo dute amaierako ekitaldia.
asko dialako. Eta bestalde udane, koronavirusari dagokionean, oraindik ere indartsu sartu da zahar egoitzetan, zein da Gipuzkoako egoera? Bai, COVID-19 gaitza adinekoen egoitzetan izaten ari den eraginaren inguruan aritu da Eider Mendoza, Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramailea eta azaldu duenez gaur-gaurkoz 451 kasu positibo aktibo daude 38 egoitza ezberdinetan, hauetatik 41 lagun erreferentziazko zentroetan daude eta azararen 29tik hona egoiliarren 376 egoiliar sendatu dira eta 15 aldiz hil. Horiek kutsatuen 1,8% dira. Pandemia hasi zenetik orotara 355 dira hildakoak. Mendozak bestalde azaldu duenez, aste honetan 3.930 test proba egin dituzte Gipuzkoako adinekoen egoitzetan, bataz beste 500 gora egunean, eta langilei dagokienez, langileek 2 astez behin egin beharko dituzte listu PCR probak eta txertatu gabek astean behin. Hori ez gain, test antigenoak ere egiten ari direla adierazi du Mendozak. Egoera, naiz eta kasu positibo asko eduki eta naiz eta ikusi gizartean gertatzen denak ere noski eragina duela Gipuzkoako egoitzetan, egoitza guztietan, kanpoan gertatzen dena gero barrura pasatzen delako, jakin ere, egoera naiz eta tamalez oraindik ere COVID-19ak hildakoak eragiten dituen, olatu honetan 15 izan dira hildakoak, egoera tensioakoa da, baina txertoei esker eta protokolei esker eutsi egiten zaio askoz hobe pandemia hasieran baino. Eskerrik asko, Udane Arbeo. Bai, mila esker. Datuak kezkagarriak dira, pandemia hasi zenetik eta urtarrilaren 9 arte Hego Euskal Herriko zahar egoitzetan 11.000 pertsona baino gehiago kutsatu dira. Eta datu horrek zaintza duinen eta baita ere zahar-etxeen eredu aldaketaren beharra azaleratu dutela, adierazi dute sindikatuek. Horregaitik, zahar egoitzen eredua aldatzeko, ELA eta LAB sindikatuek manifestaziora deitu dute otsailaren 8. Aiara Durreta. Grebara deitu dute Bizkaiko zahar-etxeetan LABek eta ELAk otsailaren 8. Agerraldia egin dute sindikatuek bakoitzak bere egoitzan, eta Bizkaiko egoitza pribatutako egoerak jasanezina izaten jarraitzen duela ohartarazi du Anes Konderillas LABeko kideak. Bizkaiko egoitza pribatutako egoerak jasanezina izaten jarraitzen du. Zaintza lanen privatizazioak miseria baino ez dakarkie langileei eta egoilariei. Egoerak gainera okerrera egin duela nabarmendu du LABeko kideak, zehazki batzuk etekin ekonomikoa lortzen duten bitartean. Zaintza lanak negozio bat dira. Enpresek irabazi egiten dute erabiltzaile plaza berri bakoitzarekin. Eta Aldundia da gurpil horren arduraduna. Hotz, gutxi batzuk aberasten diren bitartean, 5.000 behargin baino gehiago prekarizatu eta esplotatuak direla. Hitzarmena berritu behar dela aldarrikatu dute LABek eta ELAk, baina Eskontrillazek deitoratu du negoziazio maila blokeatuta dagoela. Hitzarmen kolektiboaren negoziazio maila blokeatuta jarraitzen du patronalaren aldetik. Eta Bizkaiko Aldundiak desagertuta jarraitzen du gatazka honetan. Lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa dela azpimarratu dute. Lan berdinagatik, lan baldintza berbera izan behar dutela azaldu du Eskontrillazek. Gure ustez, gaur egun lantokietatik eta kaleetatik defendatu behar ditugu gure lan eta bizi eskubideak. Gure lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa da. Lan beragatik, lan baldintza berdinak exigitzen ditugu. ELAk zaintzaren inguruko funtsezko puntuak negoziatu eta adostea exigitu du. Profesionalak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta soldata zein lan baldintzak gufurekin parekatzea besteak beste. LABek ratio gizatiarragoak ere eskatzen ditu. Horrezagatik guztiagatik zaintza eredua errotik aldatzeko eta patronalek, Bizkaiko Foru Aldundiak eta lan sailak erabakiak har ditzaten eskatzeko greba eguna deitu dute ELAk eta LABek otsailaren 8 Bizkaiko zahar-etxeetan. Eta Iberdrolako buruak inputatu gisa deklaratu du Espainiako Auzitegi Nazionalean Villarejo komisario ohiaren espiotza kasuekin lotura izan dezakelakoan. Biktima gisa
aurkeztu du bere burua. Iberdrolako presidenteak onartu du Juan Manuel Villarejo, Espainiako Poliziako komisario ohiaren enpresetako bat kontratatu zuela, baina ukatu du leporatzen dizkioten helburuetarako egin izana, eta azpimarratu du hala izan bazen berak ez zuela eman horretarako agindurik edo baimenik. Hala, edozein erantzukizun kendu du bere gainetik. Horrekin batera azaldu du dakienaren arabera Iberdrolak Villarejorekin sinatutako lan guztiak legezkoak izan zirela. Eta politika alorrean ezoizko argazki bat utzi du gaurko goizak, izan ere Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, EH Bilduren koordinatzailea den Arnaldo Otegirekin bildu da gaurkoan eragile sozial eta politikoekin antolatutako topaketen egutegiaren barruan kokatzen da gaurko bilera. Eta bestalde, Sortuk zuzendaritza berria aukeratzeko prozesua abian du dagoeneko. Hautagaitzak gaur bertan jakitera eman dituzte eta emaitzak datorren larunbatean Bilbon egingo duten batzarrean jakinaraziko dituzte. Nazio Kontseiluko eta idazkaritzako kidez gain, berme eta kontu batzordetako ordezkariak ere aukeratuko dituzte. Gainera, herrigaia ponentzian jasotako erronka nagusiak eta datozen urteetarako asmoak azalduko dituzte. Sortuk indarrak batzeko eta Euskal Herriaren independentzia lortzeko bere konpromisoa berresteko baliatu nahi du larunbateko biltzarra. Eta bestalde, Eusko Jaurlaritzak beste 3 eskumenen gehiago transferitzeko negoziazioak hasi nahi ditu. Bingen Zupiriak azaldu du itsazertzearen kudeak eta zinematografia babesteko funtsa eta meteorologia dira Olatze Garamendi autogobernurako sailburuak Isabel Rodríguez Lurraldarteko politikako ministro espainiarrari proposatutakoak. Oraindik hala ere erantzun baten zain daude. Eta hezkuntzaren alorrean ikastetxe pribatuen alde egitea leporatu dio Steilas sindikatuak Eusko Jaurlaritzari. Hezkuntza ez dago salgai izeneko txostena argitaratu berri dute. Steilas sindikatuak hezkuntza ez dago salgai txostena aurkeztu du. Azken urteetan egindako ikerketaren emaitza alegia. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza sistemaren ezaugarriak eta bilakaera aztertzen ditu. Ikerketak ondori argia duela azaldu du Ainhoa Astigarraga Steilaseko kideak. Hots, lakoak ez duela eskola publikoa behar bezala zaintzen. Gaur egun daukagun euskal hezkuntza sistema dualau oso desorekatua dagoela eta Eusko Jaurlaritzak gure ustetan behintzat, bere erantzukizun zuzenekoa den eskola publikoa ez duela behar bezala zaintzen eta lehenesten. Kudeaktu besterik ez du egiten. Era berean, Steilasek egindako ikerketaren arabera, ikastetxe pribatuek aldeko tratua jasotzen dute. Izan ere, ikastetxe pribatu batean, ikasgela bat ituntzeko prozesu bati jarraitu behar zaio. Hala ere, Astigarragak azaldu duenez, iruzur eta irregulartasunak atzeman dituzte prozeduretan. Prozesu guzti horretan, irregulartasun mota ezberdinak topatu ditugula. Eta irregulartasun horien adibideak ere eman ditu. Adibidez, behar ez direnean, gelak ituntzen direla. Zenari gara, nola erabaki arbitrario batzuen bitartez ez benetan behar direlako, eta behar ez diren, gelak itundu egiten dira askotan. Horiek horrela, sindikatuaren ustez sistema birpentsatzeko aukera ireki da hezkuntza legearekin. Eta horregatik, erabakiak hartzeko unerik egokiena dela azpimarratu du sindikatuak, zehazki hezkuntza publikoa sendotzeko norabidean. Behar duguna da eskola publikoa, hezkuntza sistema publikoa, euskal hezkuntza sistemaren ardatz jarri eta poliki-poliki lehen etxi. Eta efemeride bati helduko diogu jarraian, izan ere duela 21 urte, urtarrilaren 15ean sortu baitzen Wikipedia. Haren bilakaera zein izan den aztertzeko, pantaiaren beste aldean daukagu, Galdearre González, Euskal Wikilaria, eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Esan dugu, Wikipediak 2 hamarkadak dagoeneko gainditu dituela, eta gainera esan beharra dago Euskal Wikipediak edukien aldetik emaitza onak dituela rankingean ere. Zein da 2 hamarkada luze hauen balorazioa?
Bueno, valorazioa ona, hemen gaude honetaz hitz egiten, orain dela 2 hamarkada, inork ez luke pentsatuko entziklopedia aske bat sortu zitekela jendearen parte hartzearekin, simpleki, eta hori lortu dugu, eta lortu dugu gainera 320 hizkuntza, baino gehiagotan, eta tartean euskera, eta tartean gainera beste hizkuntza asko lehenengo aldia denai zerbait idazten dute. Orduan hori, eta duzu, 21 urte, ingelesezko Wikipedia sortu zenetik, orain dela gutxi 20 urte egin genituen euskerakotik, eta hori ospakizun horretan jarraitzen dugu. Duela 2 hamarkada zorrera ura iraultzatzat ere arrez zitzakeen, ez da, klik batean eskura entziklopediako eduki guztiak izatea eta era antolatu batean, herritarren aldetik elkarlanean bideratuta, ez da? Oraindik ere Wikipedia erreferentea dela esango zenuke? Bueno, oraindik ere baino, orain lehen baino gehiago. Lehen hasieran zaila zen, ez? Jende askorentzat, hori edonork idazten du, kontu zibili hori idazten denarekin, horrek ere jarraitzen du, baina gero eta kalitate hobearekin eta gero eta eduki gehiagorekin, eta proba da, zerbait bilatzen duzunean, Wikipedia izaten dela lehenengo emaitza, milaka pertsonek hartzen dutela parte, eta ja datuak ere zerbait galdetzen diozunean zure telefonoari edo ordenagailuari datu fidagarritzat hartzen dena da Wikipedian dagoen. Orduan, gero eta erreferentzia indartsuagoa da zentzu horretan. Erreferentzia eta gainera fidagarria, eta horren isla da, hezkuntzan erreferentea badela, ez da? Hezkuntzaren alorrean aldaketa handiak ekarri dituela Wikipediak, eta gainera Euskal Herrian badugu ere Txikipedia. Bai, esaten dugu fidagarria, nik ere zuk esango guztiz fidagarria denik, hau da, dauden gauza asko, errebisatu behar dira, baina, honek ematen duela aukera da, edo norko betu dezakela, eta orduan etengabe dago berrikuntzan, eta etengabe dago bekuntzan, entziklopedia idatzietan ez bezala. Hezkuntzan ere, hasieran pertzepzio bera, irakasle asko desatu zuten, eskuntatu Wikipedia, edo konputor dagoenarekin, baina gero eta irakasle gehiagok ikertzen dute Wikipedia, edo erabiltzen dutela Wikipedia ere, eta unibertsitatean oso ohikoa da. Eta euskara sortu genuen Txikipedia, orain dela ja 4-5 urte, eta helburua da, hezkuntza iagoentzako proiektuak ematea, 4.000 artikulu baino pixka gutxiago ditugu une honetan, pentsatuta 8-12 urteko entzat. Eta hori da ere, gure esfortzuetako bat, euskarazko Wikipedian, hezkuntzara hurbiltzeko, gaztetxoentzako hurbiltzeko, eta eduki baliagarria emateko, justo gehien behar denean, dela hezkuntza prozesuan, ikasten ari zarenean. Hori guztia, azaldu duzun guztia, eta 2 hamarkada hauek ez lirateke posible izango wikilarien komunitatearik gabe, ez da? Euskal wikilariak indartu zaudete? Bueno, beti gustatuko litzekuke hobeto egotea, baina komunitate bezala, hau da, euskarak dituen hiztun kopuruarekiko, edo euskara dituen pareko edukiekiko, euskal komunitatea orokorrean indartsua da, ez hori Wikipedian gauza askotan, ez? Euskara presente dago, euskara ez da munduko 300 hizkuntza hitz eginenetako bat, eta hor gaude, euskarazko Wikipedia da, 32. Eta 30. sakoneran edo kalitatean. Horrek esan nahi du komunitate indartsua dugula. Komunitate bezala jende asko dabil hor lanean, eta hilabetero 200-300 pertsona ezberdinek parte hartzen dute euskarazko Wikipedia hobetzen, eta hori da auzolan brutala da, auzolan bezala kopurua oso handia da hiztun kopuruarekiko. Gehiago izan nahi dugula, beti, eta hori edozein mugimendu irekik esango dizu gehiago izan nahi direla. Baina euskarazko wikilariak indartsu gaude, eta kasu askotan referente gara, batez ere hizkuntza gaietan eta hizkuntza gutxituen berreskurapenean egiten ditugun ariketetan, mundu osoko beste wikilari batzuek galdetzen digute eta askotan konsultatzen dute. Mezu horrekin geldituko gara, orduan Galder González wikilaria, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta gaur, urtarrilak 19 San Sebastian egunaren bezpera da.
Eta gaur asteazkena gogoratu hitzordua duzuela hemen Hamaika telebistan, arratsaldeko 8 eta 4 Nafarreguei saioarekin. Gaurkoan Leitzara bidaiatuko dugu Jasmin Mansriren eskutik. Ez ezazue galdu aurrerapena eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Amaia Maior, Zatze Sindikatuko bozeramailea izango dugu gurekin. Orain arte. Zentaleak katez da, ez da? Bai, 2013tik, 14tik. Amairun sortu zentalean? Bai. Bere zen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten. Horretzen ez gaina Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat Leitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala. Bai? Bai, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumek parte hartu ginuna dantza honetan. Hau Ardigazta da, Idiazabal sor marka. Guk iten dugu hemen Leitzen. Bai? Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin. Ego Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Bai. Nola du izena? Atekabeltz. Atekabeltz gaztetxea, bai. Erekin, erraldoia da. Bai. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen du, gestionatzen du gazte asamladak. Herriri 1000 gauz eskaintzen dizken toki bat eta gaztetxea bakarri da parte kiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako baberetxo txapelketaren finalea eta zuek biek, hane genuen anai bisaz. Jarri bete-betean Gauerdian Otxouluak airean Gauerdian Zurginak akelarrean Daga biga iga Daga moga sega Zaizoi belde armatiro Gauerdian Kampainak entzuten dira Gauerdian Arimen kalde gira Gauerdian Dantzanin eskamutiak Gauerdian Daga biga iga Daga boga xera Zaizoi bele armatiro Balakor Gauerdian Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Amaia Maior, Zatze Sindikatuko bozeramailea. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, mila esker, hemen egoteko aukera emateagatik. Urteak dira, lehen arretaren egoera, zein den, salatzen duzuena, azken asteetan gainera hainbat elkartaratze, hainbat protesta, antolatu dituzue ambulategien atarietan, gaur bertan dago beste deialdi bat. Egoerak ez du hobera egiten? Zoritxarrez ez, lehen arretako mailaren egoera latxa delako, batez ere, lehen pandemia baino lehen latxa zegoen egoera, baina pandemiaren arira okerrera joan da egoera eta langileen gainkarga handitu eginda eta maila horretan
egoera ez da ona eta langileena ez da ere. Zein lan baldintzetan ari dira lanean bai erizainak, bai medikuak, zein da lankarga? Lankarga da izugarria. 2019an salatu genuen egoera latza zela, eta eguneroko lanean denborarik nahikoa ez zegoela, eta egoera okerrera joan da pandemiaren harira, normalean egiten dituzten zereginari gehitu diolako pandemiaren sortzen diren bete beharra berriak, ezta? Beraz, oso nekeak daude lehen arretako mailako langileen orokorrean eta batez ere kategoria batzuetan. Zenbat langile kontratatu beharko lirateke zuen ustez gutxi gora bera egoera hori iraultzeko? Guk estatu mailan eskatu dugu Europa Batasuneko moldatzeko erratio egokia izatea eta horretarako ezinbestekoa da lehen arretako mailan erizain gehiago izatea. Guk kalkulatu dugu familia medikoa bakoitzeko erizain bat gutxienez egoteko beharko genuke 181 erizain gehiago, baina bakarrik izango da hori familia bakoitzeko gutxienez erizain bat izateko, baina hori ez da zenbaki aproposa edo arreta maila ona emateko zenbakia ez da horrela izango. Guk eskatzen duguna da erizain bakoitzeko toperan 700 biztanleko kupoa izatea kalitatezko arreta emateko. Beraz, behar duta langile asko. Pandemiak egoera okertu du, baina hala ere esaten duzu, salatzen duzu, egoera aurretik ere gaizki zegoela, arazoa nolabait estrukturala dela. Zer esan nahi duzu horrekin? Pandemiaren aurrean, ezuk esaten duzun moduan, langileen eza nabarmena zen lehen arretako mailan, eta orain gehitu behar diogu pandemiaren harira etorri diren kontu berriak, ezta? Normalean, adibidez, erizainek egiten dute sendaketa gelak, etxeko abizuak, erausketak, kronikoen jarraipena, horren gainean etorri dira antigenoak eta PCR-ak egiteko probak, kasu eta kontaktuen jarraipena, eta hori lehenago itota zeuden erizainek, orain askoz ere itota daude gure lankideak, eta egunerokotasunean oso latza da, eta sentsazioa oso txarra, denbora ez dutelako, eta ematen duen arreta ona ez delako. Lankarga handiak, beraz, eta gainera horri ere gehitu behar zaio, pandemiak sortutako bajak. Osakidetzak ez du jarri inolako baliabiderik horri aurre egiteko? Kontua da, guke askotan salatzen dugun moduan, kategoria batzuetan langileen eza oso nabarmena da, batez ere familia medikuetan, pediatrian eta batez ere erizainak. Falta dira, falta ziren pandemiaren aurrean, eta orain agerian geratzen da, normalean egiten dugun lana oso zaila dela aurrera eramatea, orain pandemiaren egoeran latzago eta Omikron olatuan baja kopurua oso handia izan da, eta normalean arazoak ditugun moduan bajak egituz okerrago langileak estaltzeko. Beraz, pandemiaren aurretik lankarga handia bazegoen, orain pandemiarekin gainera erizainen gain gelditu da PCR-ak, antigeno probak egitea, baita ere txertak, eta gogoratu dezagun protokoloak aldatu direla orain, horrek nolabaiteko arnasgunea eman dizue? Egia esan ez, kontuan hartu behar dugula, protokoloaren aldaketaren atzean hori da, langileen eza, ezta? Baina, oraindik herritarren kopuru handia behar dute osasun zentroetan egotea edo langileekin harremanetan egotea. Adibidez, hori, emagun, baja behar dituzten pertsona guztiak, PCR edo antigeno proba behar dituztela, 70 gorako pertsonak ere behar dute jarraipena, kronikoen edo immunosupresio dituzten pertsonak ere,
Eta, bueno, ez da egoera latza. Behar bada, nabari eginda osasun zentroetan ateetan, igual hilara, pertsonaren hilarak ez dira hain handiak, ez da, edo hain luzeak, baina gure lankideak oraindik lan karga izugarria dituzte. Pandemiak sortutako lan karga horri aurre egiteko, adibidez, zuen ustez berreskuratu beharko lirateke bertan bera utzi ziren 4.000 kontratu horiek, Osakidetzako 4.000 langile horiek, baita ere arakatzaileak, txertodromoak, horiek guztiak berreskuratu beharko lirateke? Bueno, posible izango balitze bai, baina kontua da, hori aurre ikuspen falta izan da, momentu honetan ez daukagu langile kopuru hori, berriro kontratatzeko. Pertsona asko etorri dira beste erkidegoetatik eta behin lanik gabe geratu, bueltatu dira bere etxetara, eta orain naiz eta Omikron ekarri duten beharra nabarmena dena, orain ez dagoela pertsona kontratatzeko, batez ere hori erizainak eta mediku familiak ez daude zerrendan, kontratazio zerrendan daude utzik eta ez dago kontratatzeko pertsonik. Izen ere zenolako hartak gailentzen dira gaur egun lehen arretan? Koronavirusak hartu du zentralitate handiena? Bai. Normalean lehen arretako mailan egiten dituzten gauzak dira herritarren behar duten osasun arloko hartak, ez da, baina ikusi dugu eta erizainen aldetik batez ere kronikoen jarraipena, baina ikusi dugu pandemia etorrita, lehen egiten dugun kontu gehienak baztertu egin direla, eta momentu honetan ahalegina guztiak eta errekurtso guztiak jartzen dira pandemiarik kudeatzeko, eta hori gure ustez bada bere ondorio txarrak izango da gizartearen osasunean, eta ikusten da gaur egun, eta ikusiko dugu geroago, segurazki azpi diagnostikoak izango dugu, edo momentu honetan kroniko gaixotasunak dituzten pertsonak bere egoera okerragoa izango da, eta badaude ospitalaretxe gehiago eta egoera txarrago izango da beraientzat. Beraz, nolabaiteko gaixotasunen prebentzioa etenda dago gaur egun? Hori da, eta erizainek egiten dute gaixotasun prebentzioa eta osasunerako hezkuntza. Eta haiek baztertu egin dute orain arte horrelako kontuak eta egiten duten horrelako kontuak, eta horrelako baztertze horrek ekarriko ditu bere ondorio txarrak hori herritarren osasunean. Lehen aipatu duzu, ez bigarren olatu betean gara, ia 2 urte baino gehiago igaro dira pandemiaren hasieratik, eta oraindik ere presioa handia da, lehen arretan eta baita ere ospitaleetan. Lehen aipatu duzu prebentzio faltari egozten diozuela, baina prebentzio falta 2 urteetan zehar, Omikron helduko zela inork ez zuen pentsatuko, baina denbora izan dute, egoera irautzeko. Bai, egoera, behin eta berriro errepikatzen da, guk eskatzen duguna da beti langile nahikoak esatea egoerari moldatzeko, baina ikusten dugu batzuetan irizpide ekonomikoak agintzen dira, eta hori kontuan hartuta, batzuetan hartzen dira horrelako erabakiak, okerra direnak, eta gero pairatzen dugu batez ere langileok arduradunek hartzen dituzten erabakien ondorioak. Horregatik kritikatzen dugu askotan egin duen kudeaketa. Azkenean, gero egoera konpontzeko normalean langileen lan baldintzak okertzen direlako, eta horregatik langileak, osasungintza langileak oso etxita daude, eta oso neke. Osakidetzan murrizketez aritu gaitezke? Bai, ikusten da, murrizketa bada denetarik, eta lan baldintzaren okerrago diren hartzen dituzten erabakiak murrizketak dira, eta guk ikusten dugu osasun sailetik eta Osakidetzaren aldetik ez dago borondatea
lan baldintzak hobetzeko borondatea, edo langileentzako bekuntzak negoziatzeko borondateak. Guk dakigula momentu honetan Osakidetzan arlo desberdinetan badaudela aldarrikapenak eta elkarretaratzeak egiten ari dira, greba egunak arlo batzuetan, eta Osakidetzak ez du horren ondorioz inolako erabakirik hartzen. Adibidez, pasaden abenduan transfusio eta eunen eusko zentroak 2 egun greba egin zituzten, Bizkaiko osasun mentaleko sarean 4% parekatzea eskatzen ari dira, transfusio eta eunen zentroaren berberan, eta Uribeko txandakatasuna eskatzen ari dira, lan karrera hor dago, langileak zaintzen ari dira ea nola berreskuratuko duen, eta Osakidetzaren aldetik ez dugu ikusten inolako aurrerapenik. Azken asteetan, datuek esaten dutenaren arabera, 60 anbulategi baino gehiagoren ordutegiak murriztu dituzte, gero baita ere etengabeko arreta gune batzuk ere itxi dira, lehen arretan estututa zaudetela adierazi duzu, urgentzietan ere igertzen da presio hori? Bai, ikusten da, lehen arretako ordutegiak murrizten dira ia astero, langileen esari moldatzeko, horrek ekartzen ditu etengabeko arretaguneko gainkarga handitu eta larrialdietako zerbitzuarena ere. Guk ikusten dugu etengabeko arretaguneak bada funtsezko pieza osasun arretan, eta ikusi dugu naiz eta guk aspalditik salatu dugu zentro horietako itxieraren estrategia horrela dagoela, zoritxarrez aurrera jarraitzen du Osakidetzak bere jarrerarekin, eta pandemian ikusten ari gara horrelako guneak oso garrantzitsuak direla pandemia kudeatzeko, eta herritarren bere zentroak itxita dagoen momentuetan hartatzeko errekurtsoa edo funtsezkoa dela. Alternatiba gisa, Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak telefono bidezko arretak jarri ditu martxan, baita ere presentzialitasunaren alternatiba gisa arreta telematiko horiek. Zer suposatzen du horrek osasun langileentzat? Gure ustez ez da nahikoa. Segurazki herritarrek ez dira ondo ikusten, ez dute ondo ikusten horrelako neurriak. Azken finean, askotan, zuzenean, arreta zuzena behar duzulako, arreta ona izateko. Izainek pandemia osoan zehar zuzenean hartatu dituzte pazienteek, eta saiatzen dira hori mantentzea. Baina askotan horretarako ezinbestekoa da ere langile nahikoak izatea, eta momentu honetan zoritxarrez ez daukagu langile nahikorik behar duten edo herritarrek dituzten beharra guztiak estaltzeko. Beraz, apurka berreskuratu behar dugu arreta zuzena, baina horretarako berriro ere ezinbestekoa da langile nahikoak izatea, eta horretarako pediatrak eta erizain eta mediku familia gehiago behar ditugu, eta horretarako neurri estrukturala jarri behar dugu, langileen kopuru handitu behar dugu, eta horretarako ezinbestekoa da Osakidetzaren aldetik lanpostu berriak sortzea, eta gero langileentzat lan baldintza erakargarriak esartzea, bestela langileek bere lan baldintzak onak ez badira, joaten dira beste leku batzuetara lan egitera. Egoera guzti honek zein ditu inguru dakar lehen arretara? Herritar batzuek langileen aurka jo dute egoera ezin ulerturik? Tentsio momentuak bizi dira? Tentsio momentuak bizi dira, batez ere Gabonaren inguru, Gabonetan eta hori egun horretan inguruan, eta segurazki hori lan karga izugarria izan delako,
pertsonaren hilarako oso luzeak, pertsonak behar dute arreta, eta ez dute ikusten bere beharrak betetzen direla, eta, bueno, inoiz ez du eraso bat justifikatzen, baina ulertzen da pertsonak hori. Denbora nahikoa eta kalitatezko arreta izan ezean, askotan edo nerbioak galtzen dituzte eta ikusten dira horrelako egoerak, eta gainera oso frustrantea da langileentzat horrelako egoerak bizitzea, eta okerrago bizitzen dira bere egoera, ezta? Momentu honetan etxita lur jota daude eta horren gainean etortzen dira horrelako egoerak. Osasungintza pribatua bultzatzen ari da? Bueno, pues segurazki askotan, ordaindu ahal dituztenek bilatuko dute beste irten bideak beste arlotan eta arlo pribatuan ere. Baina horrek ekarriko du herritarren arteko desberdintasunaren murrizketa, ezta? Ikusiko dugu batzuek igual ordaindu ahal izango dute eta bestek ez. Eta gure ustez osasun publikoaren aldeko apostu irmoa izan behar dugu hori ez gertatzeko. Lehen aipatu duzu ez da, lehen arretaren zentralitatea dela gaur egun koronavirus sartak. COVID-a ez den beste guztiarekin zer gertatzen da, ez? Bertan baita ere, zaurgarrienek hartatuak izan behar dute, baita ez ere umeak, ez da harrak, ez da? Bai, baztertzen dira, atzeratzen dira kontsultak, probak, kirurgiak, eta horrelako kontuak edo horrelako atzerapenak ekarriko dute hori ondorio txarrak herritarren osasunean. Nik lehen anpaitu dudan bezala, ikusiko dugu gaixotasunen azpi diagnostikoak edo kronikoen egoeraren okerrera joango dela, eta azkenean ospitaleratzeak eta heriotzak handituko du edo handitu egin dira orain arte bizi diren 2 urtean. Eta esaten da baita ere, 2 urte hauetan beste pandemia bat ere badagoela, osasun mentalarena. Osakidetzak nahikoa inbertitzen du honetan? Guk uste dut ez, osasun mentalekoa bada apurtxo bat ahaztuta, osasun gintzan. Tabu izan da horren gainean, ikusten ari gara zorionez gaur egun gero eta gehiago hitz egiten da gai horretaz, suizidio tasa oso altua da, eta horren gainean jarri behar ditugu neurri berriak hori saihesteko. Eta gainera ikusten dugu pandemian osasun mentaleko arazoak handitu direla gizarte osoan zehar, eta langileen artean ere bere prezioa edo bere tasa ordaintzen ari dira, eta ikusiko dugu geroago ondorioak, momentu honetan bizi diren momentuek ekarriko dituzte ondorio txarrak, bere osasun mentalekoak psikologikoki lur jota daude, eta momentu honetan igual bere alegina guztiak bideratzen dituzte pandemia aurrera eramateko, baina ikusten gara gure lankideak esaten digute lanera joateko askotan pilulak edo hartzen dituztela, edo ez dutela ondo lo egiten, edo horrelako gauzak, eta baina haiek oso bere konpromisoak jarraituz, jarraitzen dute lan egiten, baina gero-gerokoa. Egoera zaila da, eta denboran zehar jasangarria izateko ere zailtasunak izango dira. Bai, hori da. Egoera zail honen aurrean, eta egoera salatzeko, eta egoera hori iraultzeko manifestaziora deitu duzue larunbaterako, zer dago jokoan? Izango da igandean? Igandean, markatu. Hori da, bai. Eske zita asko daukagu mobilizazioak egiteko, datorren igandeak 23an izango dira hiriburuetako manifestazioak egingo ditugu eguerdiko 12etan,
Donostian Bulerbarretik, Gasteizen Andra Marizuria plazatik eta Bilbon bihotz sakratutik irtengo gara. Eta izango da manifestazioak hori osasun publikoa babesteko. Guk bai sinesten dugu osasun publikoan guztiona eta eskatzen diogu langileak manifestazio horietara etortzea, baina zabaltzen dugu gonbidapena ere gizarteari bere osasungintza delako eta horren alde borrokatu behar dugulako denon artean. Herritar guztientzako dei hori beraz, eta osasun sailari zein mezu? Kontuan hartu behar dugu eusko gizarteak babes handia ematen diola osasun publikoari, guztiontzat oso garrantzitsua da ongizatea izateko, eta horretarako zinbestekoa langileen egoera ere bultzatzea, babestea, eta bere lan baldintzak hobetzea. Eta ezinbestekoa da horretarako negoziazio, benetako negoziazioa izateko. Eta hori eskatzen diogu osasun sailari eta Eusko Jaurlaritzari. Amaia Maio Orsatzeko bozeramailea, eskerrik asko hamaikatari biztara gerturatzeagatik. Mila esker zuei. Eta tarte bat eta jarraian ekingo diogu solasaldiari. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitzar Gandoña eta Ramon Barela. Orain arte. Euskal Herriko musikagintzan badira mugari izan diren diskoak. Hoietako bat Ertzaina taldearen zuzeneko diskoa da. 1981 izenekoa. 1981 urtean, Bergarako Txibisto aretoan grabatua. Kaixo lagun guzio gara ertzainak, kaixo lagun guzio gara ertzainak, batzuk porraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak, berotzen gainak, musika zuztuko dizkiegu zainak. Zuzeneko diskoaren grabaketa 2 egunetan burutu zen. 1981 urteko urtarrilaren 18an eta 19an eskainitako emanaldietatik hartu zituzten kantuak, eta 2 egunetako kantuekin osatu zuten kantu aukeraketa. Guztira, 70 minutuko iraupena zuen grabaketa. Taldeak 4 estudioko disko zituen kaleratuak dagoeneko. Debuteko lana 1984 urtean. Hau den aldatu nahi nuke 85ean. Salda badago 88an eta amets prefabrikatuak 89an. Laurogeigarren hamarkadan taldeak argitaratu zituen disko guztiak errepasatu zituzten zuzenean, eta 18 kantu bildu zituzten kontzertu berezi honetarako. Esan daiteke, Ertzainak taldearen garaiko zuzeneko emanaldietako arima ederki gordetzen duela grabaketa honek. Ertzainak taldearen lehen kantarekin hasten da diskoa, Ertzainak ereserkiarekin, amaitu berriz, Aitormena kantu ezagunarekin. Tartean, taldearen kantu klasiko asko eta asko. Pakean utzi arte, eta zer ez da berdin, eder bati, hauten aldatu nahi nuke, ez dago ilusio faltsurik, esaiok 2 minutuero edo 574. Diseinu ederreko vinilo bikoitzan argitaratu zen diskoa 1981ko urte amaieran. Era berean, kasete eta CD formatuan ere ikusiko zuen argia lanak. Gainera, garaiko VHS formatuan kaleratu zen ere, irudi eta musika uztartuz. Eta duela zenbait urte, DVD-an ere eskura daiteke lana. Gaur egun, YouTube kanalean ere ikusi daiteke. Taldeak diskoetxe propioa sortu zuen zuzeneko disko kaleratzeko, Aketo. Garaiko disketxeekin mesfidati autogestioan saiatu zen talde gasteiztarra.
Aketo zigiluan Ertzainak taldearen disko ez gain, Heriotza taldearen lehen disko ere kaleratu zen. Abenturak ordea, ez zuen asko iraun. Kontzertu honetan 5 izan ziren taldeko kideak. Gari gitarra eta ahots nagusian, Kike gitarra jotzen, Txampi baterian, Josu Zabala trikia eta baxuan eta Bingen Mendizabal teklatuetan. Hala ere, taldearen etorkizuna beltza zen garai horretan. Taldea desegingo zen zurrumurrua oso zabaldua zegoen eta estudioko beste 2 disko kaleratu bazituzten ere, taldearen amaiera igartzen zen. Ertzainak taldearen musikabidea 1983 urteko urtarrilean amaitu zen. Donostiako Gazka kiroldegian eskainitako zuzeneko omenaldi batekin. Berandu goaz
Egunero legez, solasaldiari ekingo digu, eta horretarako gurekin ditugu Alaitz Argandoña, guardion. Guardion, Leire. Eta Ramon Barela, guardion. Guardion, bai. Lehen arretari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere gaurkorako ere ambulategien aurrean, arratzaldean deituta dago mobilizazioa, gero Alaitzek azalduko du hobeto, baina gauza da, aspalditik datorren egoera, salatzen ari direla, osasun langileak eta sindikatuek, kolapso egoera, kolapso hitza erabiltzen ari dira, behin eta berriro, eta gurean izan berri dugu, zatzeko bozera maila den Amaia Maior, entzun dezagun lehenik eta behin. Zoritxarrez ez, lehen arretako mailaren egoera latza delako, batez ere, lehen pandemia baino lehen latza zegoen egoera, baina pandemiaren arira okerrera joan da egoera eta langileen gainkarga handitu eginda eta maila horretan egoera ez da ona eta langileena ez da ere. Horixe egoera zaila, herritar bezala kezkatzen zaituzte egoerak? Bai, eta ez bakarrik herritar moduan, nik uste dut gaur goizean irakurri dut hori Bizkaiko sendagileen elkargoak bota dutena, hau aurre ikusten zala, hori bai kezkagarria da, aurre ikusten baldin bazan nik uste dut neurriak ipini beharko ziren bere momentuan, eta gero hori lehen arretaren iragarkitako heriotza izango zala, eta atera dira salatzera. Nik uste dut bai hainbat aldiz azaldu digute hori plantillaren defizita aspalditik datorrela, nik uste dut arazo estrukturala dela, baina sendagileek esaten duten bezala, nik uste dut aurreikusiten baldin bazan, bada garaia, ipintzeko neurri ezberdinak, eta badakit ahalegin handia suposatzen dela kaldera ateratzea, baina bai pentsatzen dugu bada momentua kaldera ateratzeko eta salatzeko zenolako egoeran dagoen. Bai konfinamendu garaian medikuek esaten zuten, salatzen zuten hori infradiagnostiko bat pasegoela, hau luzatzen ari da, eta ez dakit zenolako egoeran ikusiko dugun hurrengo urteetan. Bai, eta agian egoera estrukturalatik haratago nik uste azken hilabetean Osakidetzak sufritu duen presioa Omikron aldaeraren egoeragatik biziki larria izan dela. Sagardu ikatzoi iragarri zuenez, 18 egunetan 88.000 baja kudeatu ere izan zituzten, eta 88.000 baja horiek familia medikuek kudeatzen zituzten lehen. Orduan, imagina, 36.000 test egunean, 88.000 baja 18 egunetan, nik ustez dagoela inolako osasun sistemarik prest horrelako egoera bati aurre egiteko. Bai, arazo strukturaletatik haratago ikusita. Baina jakinda egon den presio hori, nik uste eta egon diren iritzien kontrara, eman diren protokoloen aldaketak onuragarriak izan daitezkela ez COVID-a aztertzeko, baizik eta egoten ari den beste gaitz guztiei behar duten arreta eskintzeko. Azalduko dut nire burua. 88.000 baja kudeatu bardin badira telefonoz, eta bakoitzei formularioa ezean arreta ze hitzez hartuz eta bar, 88.000 baja horiek kudeatzeko ez dago adina pertsona, nahiz eta posible litzatekeen mediku guztiak kontratatu Euskal Autonomia Erkidegoan, zein Nafarroan, zein Iparralden. Orduan, egon diren aldaketak nik uste, erakusten dutela, etorkizunera begira, aldaketa bat pandemiaren kudeaketa hortan. Horrek ez du esan nahi arazo estrukturarik ez dagoenik lehen arretan. Baina nik uste bereiz beharko genukeela, batetik, zenolako kudeaketa egin den COVID-aren arira, ikusita, hori, 88.000 baja horiek, 56.000 test horiek egunero, eta zenolako kudeaketa egongo den lehen arretan, etorkizunera begira, edozein besterako gaitzetan, eta edozein besterako gaixotasunetan. Zagatik dinot hau, analizia egiterako orduan, eta etorkizunerako behar dugun osasun sisteman oinarritzen dugunean gure eztabaida, ez dugulako jarri behar oinarritzat zein izan den gure osasun sistemaren tentzio gunerik altuenaren egoera. Baizik eta zenolako gaitzak egongo diren eta egon diren eta ez ditugun identifikatu azken urteotan, eta horiek konpontzeko, bideratzeko, atenditzeko eta era humanoan hori guztian egiteko eta sanitarioen lankarga areagotu gabe,
horretarako jarri beharko genuke arreta horretan, ez? Covid gabe, zen olako egoera biziko genukeen. Orduan, askotan nik uste aurten, azken egunotan, nahazten ari garela, zein olako arazo strukturalak genituen, bai? Horietan jarri beharko genukela fokua etorkizunera begira, eta nahazten ari dugu hori, azken egunotan egon den gehiagizko presio horretan. Hemendik gutxira dirudienez amaituko dana, ezta? Nik uste dut hori, pandemia garaian, hainbat defizitan maigainan ipini dira, ez bakarrik osasungintzan, baizik eta hainbat arlotan, ez dakit hirigintzan eta hainbat arlotan, eta nik uste dut aukera hori aprobetxatu beharko dela aurrera begira gauza konpontzeko, ez? Beste aldetik nik bai ikusi duana da, hainbat zerbitzu murrizketa egon direla, ez? Bai hemen arreta presentziala, hori gaueko arreta presentziala Deustuko pakean, bai Samurre zerbitzu ambulantziareana, hainbat murrizketak bai egon direla, eta ikusi direla, ez dakit, ez ziren lehentasunak, lehen entzun egonez kanpoan esan duena, batzutan ekonomikoki, ez, zer behar den, bai kontutan hartzen da, eta hori arriskutsuan, nik uste dut arriskutsua izan daitekela, eta gero beste aldetik, ez dakit susmoa dela edo kezkatzen gaituen gauza bat dela, ez dakigu zenolako, ze gauzak egiten ari diren, bai egoera larrian jartzeko eta mahai gainean privatizazioaren beharra behintzat mahai gainean ipintzeko. Ze badago jendea, beldurragatik edo, eta nik uste dut hori oso errespetagarria dela, joan dela hori zerbitzu pribatuetara frogak egiteko edo PCR egitera edo dana alako. Eta nik uste dut defendatu behar dugula gure osasun publikoa, eta presentziala, zenik bai zagordik batzutan atera dela onuragarria den arreta telefonikoa, eta ikusten duguna da, jendea deitzen digutela esanez, ezin dutela, edo berritzate digitala dela eta, edo mediku baten aurrean egon nahi dutela. Eta nik bai ikusten dut, bada momentua hori ateratzeko eta hori eskatzera aldarrikatzera joateko. Langileek eta sindikatuek diotena da, tesia da langileak falta direla, aspalditik, eta gainera COVID egoera honek zaildu besterik ez duela, orain protokolo aldaketek nola baiteko arnazgunea ere eman dietela, baina egoerak zaila izaten jarraitzen duela dena den, eta bertan dagoen erronka, ez da, aipatu duzuena, zer gertatzen da COVID-a ez den beste guztiarekin, eta aipatu duzue baita ere privatizaziorako bidea igual zabaltzen ari dela, nolabait ulertzeko modukoan, ez, egoera hau izan da, hainbat herritar osasungintza pribatura jotzen ari direlako aldutenak, noski. Eta gero horren ironia izango litzateke, pribatuak kasu komplikatuetan publikora bideratzen dituela haren paziente guztiak, ez du dela horien ardura hartzen, ez bakarrik baliabidei dagokionez, ez dituelako publikoak dituen baliabidea, baizik eta diruari dagokionez, garestiagoak direlako gaitz larriagoak dituzten pazienteak. Orduan, horren ironia eta maltzurkeria bertan dago, ezta? Eta ia da, logikoa denez, osasunaren alorrean, publikotasuna euneko izan beharko litzatekeela, ezta? Ez dut gehiago gitzerik egia zen luzatuko nintzen, baina ez dauka gehiago aitzek alpatuketako erabata dauz, eta hori, publikotasun horren defentsan jarraitu beharko genukela. Eta horretarako, arratsalde honetan, hainbat lekutan konzentrazioak egongo dira Deustun, Abusun, La Merced, Aldezarrean, Basurton, Otzar, Santutxu, Uribarri, Zorrozan, eta bebai gehitu beharko dira Barakaldon egingo direnak, ze Bilbo batzutan gure burua besterik ez dugu ikusten, baina hori baditu digute esanez bebai Barakaldon hasiko direla olako mobilizazioak egiten. Eta bebai animatzeko jendea parte hartzera igande honetan egongo den mobilizazioan, 12etan bihotz sakratutik. Hori ezek deialdiak beraz, eta lehen arretaren egoera zaila eta zahar egoitzen egoera zaila ere. Izan ere datuek esaten dutenaren arabera, pandemia hasi zenetik eta urtarrilaren 9 arte, Hego Euskal Herrian soilik 11.000 erabiltzaile baino gehiago kutsatu ditu koronavirusak. Oraintxe bertan 2.000 kasu inguru dira, baina honek ere eragin du ospitaleratzeak igotzea eta baita ere heriotze kopuruak ere igotzea. Egoeraren aurrean Eider Mendozak, Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaileak hauxe esan du.
Egoera, naiz eta kasu positibo asko eduki eta naiz eta ikusi gizartean gertatzen denak ere noski eragina duela Gipuzkoako egoitzetan, egoitza guztietan, kanpoan gertatzen dena gero barrura pasatzen delako, jakin ere, egoera, naiz eta tamalez oraindik ere COVID-19ak hildakoak eragiten dituen, olatu honetan 15 izan dira hildakoak, egoera tensioakoa da, baina txertoei esker eta protokolei esker eutsi egiten zaio askoz hobe pandemia hasieran baino. Horixe, ezta, txertoei esker egoerako bera egin duela, baina hala ere, datuek erakusten dutenez, kezkatzeko moduko egoera batean gaudela. Zein da egiten duzuen irakurketa? Datu askoren portzentai txikiak azkenean datu asko ekartzen dituela. Egia da txertoen edaketak edo babesak ekarri digula txertatuen proportzio oso altu batek babesa izatea COVID-arengan, nire amamaren kasua hori izan zen, esate baterako. Eta ez dau emaitza txarrik gehienetan horrelakorik, babes hori ematen duelako, baina ikusita eguneko ez dugu horatzen azkenengo zifrak zein izango ote diren, omikron aldaren ostean nik galdu nuen eztabaida horren jarraipena, eta gainera ez naiz epidemiologoa, hasiko hor dagoen aitzakia, baina eguneko 10 egongo banitz, zenbaki oso altu baten eguneko 10, azkenean erduko ginateke ospitaleratze edo erietxeratze altuago batera, ezta? Nik uste, errefortzu dosiaren garrantzi hori eta edapen hori oso garrantzitsua izan dela ikusita zein den evidentzia zientifikoa alor horretan horrelako egoera larriagoa ez izateko, eta ikusiko beharko genuke hemendik etorkizunera zen nolako aldaketak emongo diren aldaeren ikuspuntutik. Ez dugu uste, edo zientzialariek ez dute uste, hainbeste dosien errepikapenak onuragarria izan ditekeenik, eta askok diote, haien oberen alitzatekena, moteltzea apurtzuet, ikertzea omikron aldaerari zuzenean erango liokeen txerto baten dosi ezberdin bat aurkitzea, edo horrelakoak, ezta? Orduan, nik uste, arrisku hori badagoela. Txertoen eraginkortasun ezaren horrek ekarrik dezakeen sentsazio txarra jendearengan, nagusiengan, eta bai gazteongan ere, adibidez, dirudienez, deituta izango garela 3. dosi bat jasotzeko, nahiz eta, zalantzetan egon guztiz eraginkorragoa izango litzatekeenen, edo ez, gazteetan justu. Orduan, nik tentuz hartuko nuke gai hori, eta ikusita baita ere, badagoela onura hori, baina justu egoera hortan, hainbeste kasurekin, logikoa denez, salbuespenak badaude. Ni ados nago, egia esan da hori 4. dosiari dagokionez, irakurrita daukadana da hori, maiz jartzea ez dela oso egokia, baina era berean irakurri dudanez logistikoki arazoak sortu aldirela, ni batzutan betatzen dut, logistika ez da garrantzitsuena, hori osasungintzan lan egiten dutenek esan beharko dute, zuk esan duzuna, maiz jartzea edo gaztea jartzea edo nagusia jartzea, zer da komenigarriena eta hortik abiatuta erabakiak hartu. Eta gero beste aldetik hori gertatzen ari dena nagusiekin nik uste dut lotsagarria dela, izan dela, nik uste dut pandemia garaian edo konfinamendu garaian ikusi genuen zenolako egoeran bizi diren gure nagusiek, orain dela gutxi hori 4. urte urrena ospatu dute pentsionistek, eta nik uste dute aldarrikatzekoa dela gure bizitzaren azken momentuak izan beharko direla altuinak, eta badirudi ez direla horrelakorik, pairatzen dituzten egoerak ez dira bat ere duinak, eta nik uste dut bada momentua inbertitzeko bai osasungintzan, baina baita zaintzan, ezta? Ze azken finean gertatzen ari dena da hor inbertsio gutxi dagoela eta igual jarraipen gutxi instituzioen aldetik. Eta nik uste dut hori bai da salatzekoa pairatzen duten egoera. Osasun krisi honek zerbait azaleratu baldin badu horixe da, ezta, zaintzaren beharra, eta zaintza eredua zein den, ezta, regoitzetan batez ere. Nik analizia agian epidemiologian eta osasunen gehiagi zentratu dut, baina leitzeke hain zuzen ere ondo zehaztu du, bestelako erronka bati buruz ari garela eta hori da zaintza eredui buruzkoa.
nik uste elkarrekin geundela, honi buruz hitz egin genuen azkenengoan, ez nau ziur. Nik uste hitz egin genuela hori erakundeek suposatzen denez bideratu berri duten ekimen hori buruz, zen olako aldaketak emango diren Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan edo foru lurraldeetan, eta ikusi zen olako eraldaketa demografikoak egongo diren, horrei lotuta zen olako zaintza ereduak sortuko ditugun, eta nola tratatu duintasunez gure nagusiak edo gu geu etorku zenuen, ez da nola tratatuko dugu gure burua, gure gizartea. Nik uste aldaketa horiek dirudienez bideratzen ari diren honetan, edo burutzen ari diren honetan presio hori edo horri gehitzeko aukera egon barko balitz, edo bideratu barko genuke, eta diseinu horretan guztiok parte hartu beharko genuke, eraldaketak beharrezkoak direlako. Gainera, nik uste dut batzutan hori plantillei buruz hitz egiten dugunean, beti jartzen duzu, edo ipintzen duzu zuruan medikuak, disainak ez dakizer, pentsatu garbitzaileak eta zaintzaileak, ez? Hori, residentzietan lan egiten dutenek, horiek bebai bajan egongo dira, plantilla erdia egongo da bajan, bai presioagatik, emozionalki oso gorra izan dela pandemia garaia, baita ere kutsatutak egongo direlako, eta batzutan nik uste dute hasten ditugu, hainbat arlotan lan egiten dutenak, eta nik uste dute gure buruan bebai lehentasuna eman beharko diogula. Bai osasungintzan lan egiten dutenak, bai zaintzan, eta baita ere hezkuntzan lan egiten dutena, azken finean bebai irakasle pila bat bajan daudela, eta bebai ordezkoak lortzeko hainbat tokitan barasoak eukitzen ari direla. Eta azken horri, aipatu zuen azken horri helduz, nik uste balioa eman behar zaiola zaintza lan horiei. Askotan, ez dakit, ekonomiaz mintzatzen garenean, barne produktu gordinaz ibiltzen gara, eta horiek guztien askotan ez dute zaintza horien balorea bere esku hartzen, ez dute barneatzen, ez dute kontabilizatzen, eta nik uste duintasun handienetariko duen lana izango litzatekeela, eta ez da zenbatzen, eta askotan da generoki eta soldata arrakalarekiko ez dakit, impacturik edo eraginik handienetarikoa duen alorra. Orduan, horien edo zaintza ereduen eta zaintzaren ekonomiaren balioa abian jartzea eta merezi duen eran tratatzea nik uste funtsezkoa izango litzatekea etorkizuneko eredu hortan. Ez dela lehen ere aipatu dugu, Osakidetzaren, osasungintzaren privatizaziorako bidea zabalik ote dagoen, zaharretzeekin edo zaintza ereduarekin ere berdina gertatzeko zorian da, edo aukera hor dago, eskubideen privatizazio baterantz ari gara. Nik uste dut arlo guztietan gertatzen ari dela, ez? Eta nik uste dut hori mahai gainean ipini behar dela, kezkatu behar gaituen gauza bat dela, eta kalera ateratzeko momentua dela, olako gauzak eskerta dadin. Aitzekin ados. Azkenian publikotasunak bermatzen duen gauza da guztiok duintasun hori jasotzeko ahalmena. Ez duintasun hori ordaintzeko kapazak diren bakarrik esku egotea. Publiko eta pribatuaren arteko eztabaida hori ere ematen ari da hezkuntza alorrean, hain zuzen, hezkuntza hitzarmen berria negoziatzen ari dira alderdi politikoek hezkuntza legea egikaritzeko, eta aste honetan bertan Katalunian izan dira Eusko Legebiltzarreko hezkuntza hitzarmen horretarako ideiak hartzen, bere eredua ona ekartzeko ideiarekin. Hezkuntza lege berrirako proposamen batzuk atera dira, batez ere HH Bilduren partetik, baita ere Elkarrekin Podemosek egin ditu ekarpenak. Zuen uste zeintzuk izan beharko lirateke lehentasunak hitzarmen berri honetan? Hezkuntzatik garratago, nik uste lehendabiziko lehentasuna eta bertan daudela dirudi alderdi politikoak izango litzateke, estatuan, Espainiako estatuan ematen den egoeratik ate egitea. Eta horri buruz ari izanean dinot ezegonkortasun horri aurre egitea. Espainian ia gobernu oro aldatzen du hezkuntza legea. Eta hori hezkuntza sistema bera berari kriston eragina egiten dio. Orduan, nik esango nuke edukietatik aparte hori izan borko litzatekela esfortzu nagusia. Adostasun zabaletara heltzea, lortzeko etorkizunera begira honek zehaztea 21. mendearen lehenengo zatiaren gutxienez edo lehenengo erdiaren hezkuntza sistemaren finkapena. Edukiei dagokionez,
zuk aipatu duzu, publikotasun eta pribatasuna. Titulartasunetik haratago, nik zentratuko nintzateke segregazioaren arazoan. Bai nazionalitatearen inguruan, bai diru sarreren inguruan, hori amaiera beharko iritzaioke. Badagoelako hori datuetan argi eta garbi gertatzen ari dira gure eskola sistema publikoan. Bigarrenez, euskalduntze prozesua. Nik uste hori, erronka batzuk genituela 80. hamarkadan, Euskal Hezkuntza Sistema sortu zenean, eta hori izan euskalduntzea areagotzea, euskararen jakinduri hori edatzea, eta gaur bestelako erronka baten gaude. Erabileran eta erabilera horren mailan. Nik uste hori izango beharko litzateke bigarren ardatza edukiei dagokionez, eta hirugarrena kurrikuluma egokitzea datorkigun menderako. Baina hiru ardatz horiek, kurrikuluma, segregazioari aurre egitea eta euskalduntzea, alde batera utzi daiteke publiko eta pribatuaren arteko eztabaidaz, ala uztartuta daude? Zuk aipatutako iaia berdinak nituen ia esan da, bai komentatzea, esaten dugu publiko eta pribatuen hori segregazioa dagoela, eta ni batzutan pentsatzen dut baita masterrak sartzerakoan, bai, horrek bai segregazioa sortzen du, azken finean ezin baduzu hori ordaindun, arazo berdinean zauz, orduan dirua behar duzu, hezkuntza on bat eukitzeko eta horrekin lan abiatzerakoan aukera gehiago eukitzeko. Gainera, lehen esan duguna ze modan edo zer dago ondo eta zer dago txarto, batzutan naiz eta ez dakit, lizentziatura edo dana bera izan, ez da gauza bera egiten baldin baduzu deustun edo baldin bada lehioan ateratako titulo bat. Orduan nik hor, beba ikusten dut segregazio bat dagoela, gero zuk aipatutako hizkuntzari dagokionez guztiz ados, nik uste dute beste erronka baten aurrean gaudera, nik uste dute gaur egun euskara askotan ikasketekin harremanatzen da, eta hori ez da bat ere egokia. Ikusten dugu zelan gure gazteria ez da jolastorduan ez dute erabiltzen, ze hori da klaseko gauza batekin harremanatuta daukaten gauza bat. Nire kasua da hori, Baina, eta guztiona, nik uste dut hori guztio bizi izan dugu eta bizitzen ari gara gaur egun. Horrekin, ez dakite, beste motatako, ez dakite, esparruetan erabiltzen ez badugu, galduko dugu borroka hau, hori nire ustez. Beste gauza batzuk aipatu ez duzuna izan da religioaren kontua. Bai. Horrek mintzen nau. Hori, behintzat kendu dute kurrikulumetik, ez da kontutan hartuko hori media egiterakoan, ze azken finean batzutan betzatzen dugu beste mendebaldeko gai bat dala, baina Bilbon, Euskal Herrian, dinote Elizak orainik boterea dauka, dinote hemen ikusten dugu Cervantes eskolan gertatzen ari dena, hor ikusten da oraindik nor manejatzen du dirua edo boterea orokorrean, eta nik hori errepikatzearen kontua dela eta nik sartuko nintzateke zer den behar duguna, ez dakita azaltzen nahi nahi zen. Ea ritmo ezberdinak eduki aldugun, ikasle modun, ez? Zuk behar baldin baduzu 2 urte, 3 urte gauza bat barneratzeko benetan, zergatik entzen dizute eskubide hori, ez dakit azaltzen nahi nahi zen, Ikaste eredua aldatzean nola baita, azterketen bidez ez izatea edo beste modu batean. Batzutan igual eskoletan ikusten duzu pertsona bat, igual matematiketan ez da kapasa aurrera emateko, baina gero beste ikasgai batzuetan dala krak bat. Orduan hori bebain ikusten dut aldarrikatu behar dela eta esatea behitu, ez da ikasle txarra. Ez daki matematikak edo hau edo bestea. Bultzatzea pizka bat, individualizatzea pizka bat bakoitzaren... Nik uste oraindik gelditzen da hori badauze ikasgai batzuk dira lehenengo mailakoak, matematikak, eta gero bigarren mailakoak, ez dakit nik musika, antzerkia, ni dramatizazioa ematen dut orduan gai honek mintzen nau. Baina esaten dudana da hori, batzutan ikusten dituzu ikasleak direla oso onak gauza batzuk egiten eta beste gauzetaz, igual ez hainbeste, eta igual guztion ritmoa txertatu beharko dela. Eta bebai hori, esaten dugunean publiko eta kontzertatuen zen nolako aldea dagoen, baina nik uste dut inbertsioa bebai egon beharko dela hezkuntzan
hori, eskola publikoetan bai tresna guztiak eukitzeko, peteak eukitzeko, hori, jende berezitasun batzuk baldin badituzu, aurre egiteko, edo, ez dakit, tresnak beharko ditugu guztiontzako. Zerrenda luzea, egin duzuena, ikusiko da zertan gelditzen den, hitzarmen berri hau, ikusiko dugu urtean zehar, eta hitz egingo dugu luze seguru asko beste egun batean. Eskerrik asko Alaitz Argandoña eta Ramon Varela gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidearen eskutik. Ondo izan. Hementxe duzu eskola irekia. Konprometitua, konfidentzazkoa, berritzailea, eta kalitatezkoa. Euskal Eskola Publikoa, aurre matrikula urtarrilaren 17tik 28 da. Zure zain gaude.